Olatz eta bion artean ingo dugu aurkezpena, denbora txoa daroa eta besteak izkuntza proiektuan sartuta. Ez dugu praktikorik, hemen entzun izan ditugun moduko gauza berazgarririk entzungo, baina lehenengo edo joko dugu apur bat, geure lanketa ikastetxe mailan egin izan dugun lanketa, hausnarketa horrek ustean duzuen moduan, zerkatik lan du izkuntza registroak eskolan, hori izango da gure gaia, nondik etorri garen eta norain goazan gutxi gora bera bide hori azalduko saiatuko eh, gara egiten bidea. Bueno, nondik egatu gure, zango nuke gure jarduna edo e, baldintzatzen dituzten lau e, zaugarri edo lau gardatzak hemen ditugu eskuntza, hizkuntza, euskara bera eta ingurua direla, eta nondik atozean edo e, ikusteko, ba, abiatu dinenean, zena baite, aspaldi, gure eskuntza paradigma, bestelakoa zen esagutzak ziren eonarria, esagutzen transmisioa, gauza asko ikasi behar ziren, eta e, edukiak ziren batez behar ikasi behar, bai hori zen ere nagusia. Izkuntzari dago kionez, bat oso estrukturalista zen, arauak ikasi behar ziren, eta garantzitsua zen izkuntzaren esagutza. Hizkuntza bai? bat zen, eredu bat e, zegoen bakarrazena, eta guk asko ikasi behar genituen izkuntzaren gaine. Eta denok izango dituzu egoan, ba, bueno, gure izkuntza prestakuntza bezalarek, e, arbolak eta egitea, eta bai sintagmaren osagaiak eta gauza guzti horiek ikastea. Euskeraren inguruan, e, estandarizazioa, lehen aipatu izan da hemen, irogita sortziko erabaki garrantzitsu e, gure normalkuntzarako eta ibilbide horretan eh, izan zena, baina eraberean, erabaki gatazkatxoa e, izan zena, bai? Batu bat euskalkiak aurrez aurrez zeuden, batez be, gure inguruan, bizkaian batez be, eta gure herrian batez be hori oso esanguratxoa e, izan zen. Eta gero beste alde batetik guk genuen nuen ingurua, testu ingurua e, berme honen, gure realitate soziolingustikoa zen, ba, gure ikastolan zeuden, gurasurik eta gehienak euskaldunak ez direla, eta beraz etxeko hizkuntza euskera zela. Bai, orduan gu apur bat horretan abiatuta definitu genuen gure e, ibilbidea zein izango zen. Orduan gure autua sasoi horretan izan zen bat, dakigunetik ez, ez dakigunean joko genuela Bizkaiera zela guk irakatsiko genuen hizkuntza eta hain zuzen be Bizkaieran be sasoi hartan Bizkaiera eser zen, eh? hori zen orain dino inoketzakiena, bai ze gure izkera eta nuen, baina Bizkaiera orain dino be, zelan bait eredu edo estandar bat edo finkatu barik edo egoan da orduan hori be bideo hori egiten joan ginen, gure helburua zen bat ezbe, alfabetatzea, bai, suposatzen zen ikasle bat berbetan, eta orban guk irakatsi behar genuen azen, ba, bueno, ba, bere eta etzakitena eta zan idazten eta irakurtzen, bai, beste planteamendu hundiago barik, eta izkuntzaren ikuspegia esan dezakegu gozo zurruna trinkoa edo itxia zela, bai, ona, eta eredu hona zen e, idatzizkoa. Hori zen baliogarri zen eredu bakarra, eta beraz, hauskoaren helburua zen, zelan bait, ereduat izatea idatzizko horrentza. orduan, hortik e, abiatuta, e, bide bat hasi genuen, eta bide horretan bagauzak joan ziren gertatzen. Bai batetik erreforma, e, etorri zen, eta erreforma horretan jaldaketa batzu gertatu ziren edukien mailan ja kontzeptuak eta prozedurak agertzen ziren. Bai, eta prozedurak hartukeran horre suposatzen zuen eh, auskoak eta idatzizkoak hau da ezagutzatik, eh, ezagutza soiletik ja, beste norabaitera jaus egiten genuela. Bestalde batetik DBH sarriko zen eta DBH sartzeak pasituen baita bere ondorioak, ze ikaslek urte bi gehiago ongo ziren ikastetxean, Eta gero material aldetik bere bai horrek ekarri zuen ba, aldaketa bat eta da bizkaierazko material da debeatxeko lehenengoko ziklorako eh, zegoela. Beste alde batetik bide horretan edo tarte horretan be hizkuntza normalkuntza abiatu zen, orduan izan genuen e, eh, berri, orduan jakin genuen hor bat zeudela eh, gauza asko hizkuntzan eragiten ez dituztenak, txepetxe ezagutu genuen eta beraz eh, ikasi genuen baita ere, ba, ezagutzen zela nahikoa. Eh? Nik uste dut hemen gauden guztiok, ba, txepetxen em, horrek horrek alkarrega eslotuta dauden odei horiek gogoan bogoan ditugula, eta nola honetariko em, bakoitzak bete behar duela maila bat igo, hain zuzen be, eragin garria izateko. Bai? Ezagutzak berez naik maila, naikotasun maila bat lortzen espadu, ez du erabilerarik ekarriko, erabilera naikotasunik ezpadago motivaziorik ez dago eta beraz ezin da hor ibilbide hori egin. Eta hori behi izan zen, ba, gure bide horretan e, eh, ba, puntu bat. Eta gero zagutu genuen baita ere Euskeraz bizi proiektua ikastoletan eta garatzen hasi zena. Eta bat ez bezparru formaletarako proposamen bat edo zela. Bai, baina bide horretan orain dino, ba, ba, zeuden gauza batzuk ba, eh, guk argi edo eskenituenak. Bueno, batetik hor, ba, gauza bat, eh, mailan, gure eh, izkerak etzuela prestigio handirik, nik uste dut bagoa zala gutxi gora bera hartzen. E, beste askotan bere ezbe, nik uste dut, hor, eh, egondala sasoi garrantzitsu bat, bizkaitarrok ez, eh, prestigiorik euki eh, izan ez duguna, eta eh, bizkaitarron barruan, barmiotarrok are gehiago. Eh? Barmioko izkera, bazirudien, ba, bueno, nahiko eskazazela, etzuela badio gauza askotarako, Eta beraz, e, etzen da referente bat guretzat. E, baziru dien, herriko hori gainditu beharreko e, zerbait e, zela. Bestalde batetik gure artean, ez edo sortzen zirenean, inoiz ezen planteatza den erregistro kontuko ez bat izan behar zenik. E, bakarri zen aldaera kontu bat. E, bizkaiera zen, ala batua zen. Eta e, eskolako ere duazen landua e, ban, mm, behar. Bai beharra. Horretzegoen beste plantamenturik, gauza bat izkuntza bakarra zen, aldara bat erabili behartzen eta aldara hori bakarra izan behartzen eskola. E, joten genuen, hori behar, gure ustez eta gure inguruan behintzatola zen, e, baserudien e, ba, eragite hori etzegokiola eskolari, eskolak behar behartzuen, zela maite balen dugun, ez da alfabetatu eta, baina eragin beharrik etxuela berezkoa zelako erabilera. Eta eskolaren eh, erabileran eragin behar hori eh, zela ba beste herri edo beste ikastetxe batzuetarako, ezta? E, ba bueno, ba egoera em, giro erdaldunetan edo bizi zen eh, lekuetarako. Ze bestela ba basdirudia ba, mar euskalduna izanik, bakitxia e, ja, e, euskeran erabilera eta hori ba zegon. Zuk irakatsi bazenuen nola idatzi eta kitxo. Eta hori zen gure bat. Eta eh, hori zen apotsu bat gure bide horretan markatu izan gintuena. E, gu joan ginen gutxi gora bera, edo gutxi gutxika erabaki batzuk hartzen, e, bizkaiera landu behar genuela, baina bizkaiera landu bat, esan dugu lehen dik, behar registroak planteatzen gure artean. Bai, zen eredu bat, eredu formala eta landua, irakatsi behar genuena denbora guztian. Em, zer gertatzen zen bizkairaren kasuan, e, hauskoan e, apenatzaiguen ba eredurik, ba bizkaia erratiak enduta, bai, etzegoen inoen entzuterik, ze telebiztan edo gainerakoetan entzuten zena euskara batua zen, eta idatzizkoan bega osabera gertazten zen, bai materialetan argitaletxe bakarra zegoen Bizkaiera argiteratzen zuena, bueno, gaur egun behar lasea, eta hor ez zegoen adibide handirik. Guretzat izkuntza hori, zelan baita agertzeko modua, edo sinesgarri egiteko modua zen geuk erabiltza. Beraz, geu ginen eredu izan beharreko eh auzkoan eh hizkuntza hori islatuta nonbaiten ikusteko. Ah, eta beraz horrek be eraman egintuen, eh, ba zelanbait hori eh, gure autua indartzera. E, autu horrek bere bai ekarri zuen berarekin eh, material bat erabiltzea, hau da, guk Bizkaieraren aldeko apostua eginezkero, ezkero Bizkaiera zegoen materiala erabili behar genuen. Eta beraz edo merkatuan zegoen material hartzen genuen edo guk keuk, e, sortu behar izaten genuen material hori. Bai? E, Aurreran ze egin ez, bueno, ja DBH esarri zen, da horriak batzuk aldatzen behaz ziren, lehen esan dugu materialak behor e, aldatu egin zirela, eta hemen hartu zen e, erabaki garrantzitsu bat, eta izan zen, ma, bueno, bizkaira eta batua e, alkarren osagarri izan beharko zutela. Eta beraz, e, DBH bigarren zikula sartukeran, ia suposatzen zen bi urte gehiago zeudela eh, gurekin, eta beraz horria sarrera bat egon behar zela euskera eh, baturako. Eta e, eh, azkenengo kuburratxa horretan, izan zen eh, metodologiaren aldeko apustu bat, hau da, pentsatu genuen gure irakasteko moduan, hizkuntza eh, eredua edo hizkuntza aldaera ezin zela izan erabakigarria eta beraz lehen genuen eh, batuaz zegoen material bat. Eh, materiala bera egin genuelako edo horren aldeko apostu egin genuelako. Bide guzti horretan ge, bi, eh, esango bi gauza hartatu zirela bidean, apurtxo bat gure barrua eragin eh, eh, zutenek eta eraman gintuztenak beste gauza batzuk egitera. Bate izan zen ikastolen eizkuntza proiektua eratu zen eta sortu zen, Eta horregun egun ziren, ba, bueno, ba, iztapen batzuk e, eh, ba, zarpentza da Bata izan zen, hori komunikazioa zela hain zuzen be izkuntzaren xedea, eta beraz, hizkuntzaren izkuntzaren planteamentua horra bideratuta joan behar zela. batetik, eta hemen behar ipatu izan dira olakoak ez da, elkarrera ginez gertatzen dela, hau da, izkuntza, ez da bakarrik eh, bari, irakurtzeko eta ikasteko, izkuntza alkarregaz bizitzeko, alkarregaz gauza partekatzeko, eta inzuzen be izkuntza garatzen da alkarregaz eh, gaudelako. Paradigma eraikitzaile izan behar dela, oda guk geutak egunetik joan behar eraiki eraikitzen, eta guk geuk ikasten dugula inor ez duela gugatik ez da egiten. Eta gero ikasik genuen beste gauza bat bera bizan zen, izkuntzaren eskuartza edemuak ez badina zirela, bat zegoa pedagogikoa da, ez dezakeguna, kurrikularra eta eskurrikularra, eta gero beste bat instituzionala zela. Horren alboan, etorri zain loe, aldaketak, e, bere aldaketekin ez da bat, izan zena, eta di eskuntzaren plantamentu zela gaitasunak e, lortzea, eta komunikazioerako kompetentzia bat planteatzen zela. Eta hain zuzen be, kompetentzia e, zelan baita garatzen dela erabileran hau da, zu gauzazko jakin ditzakezu, baina erabiltzen espaldin badakizu, etxara kompetente horretan. Beraz, bi horiek izan ziren ja, ba, bueno, bat behartu zuten eh? eta e, eraman gintuztenak e, gauza batzu behintzat markatzera. Eta hor da, pentsa genuen, ba, bueno, izkuntzaren trataeran planteatu egin beharko genuela, behar bada izku, ikastola izan litekela ikasle askoren benetan ama hizkuntza sortzen zuena, hain zuzen umeak sartzen dielako ikastolara, askotan inguruko hizkuntza edo kalduta zegoela eta beraz etzegoela ereduna ikurik, Eta beraz, erregistro motak landu egin behatzi dela. Bai hori izan zen guretzat jauzirik eta garrantzitsuena zerbait egin behar genuela argi zegoen, eta gero hor bagin dituen bi bat azela oso gatzizkenikien zelan jorratu behar genuen gai hori, bat ez behiz nahi, ba, ordura arteko zelan hori izatea. Hau da, e, gure egin beharreko edo erabaki beharreko etzen batua edo bizkaira egin behar genuen, baizik eta ze tarte zuten arregistro ezbardinik, bai? Eta horraino e, iritxe Bueno, lau minutu geratzen zaizki komentatzen dit, beraz, ea, demora barruan kokatzen da izan eta egiten dugun. Egoera horretan, zenbait, zerbait egin behar genuela argi geneukan, nola egin zen kontua, gauza zaila zen, eta horretarako guk ikastolan, ba, Maribel Erlena ipatu duen moduan, izpro taldea daukagu, izkontz proiektua taldea, eta bestetik, ba, bueno, ikastola osatzen dugun irakasleon e, klaustro mai. Izprotaleak hau hausnartu egin zuen, ordura arteko bidea zen izan zen hartu, eta zeuden marko teorikoko, marko teoriko landu bateko eta oinarri batzuk abia puntu, galdetegi batzuk prestatu zituen, datu batzuk jasu eta ondorioak ateratzeko, diagnosi bat egiteko edo ondori batzuk ateratzeko, irakasleen ustea zen zen jakiteko, eta hortik abiatuta proposamen bat egiteko. Hori berori, gero bideratu genuen klaustroan, oinarriak markatu genituen, galdetegien emaitzak ikusgai jarri genituen, taldea handira zabaldu genituen, datuok aztertu eta klaustroak erabakia hartu zuen. Marko teorikoan, hor bagenituen hainbat kontu, ez, hainbat abia puntu, edo hainbat eh, adituk esan niko gauzak. Batetik, erregistroen erabileraz orientabide batzuk egin ziren, zenbait orientabide, bestetik euskal kurrikulunak berak zekarrena, Euskal Autonomia Arkidegoko kurrikulunak markatzen zuena, ikastolen izkuntza proiektuak e, aderazten ziguna, Euskal Zaindiaren aderazpenak zirenak ere kontuan hartu behar genituen, aintzako eta kalitatea eta Euskalkien erabileraz zer genekien. Nola baiteko, oinarri teoriko bat edo printzipio teoriko batzu behar genituen, gero hausnarketa bide hori martzan jartzeko. Testu inguruan, ikaslen ama izkuntza zein den jakin behar dugu, Badakigu, behar mehon bizigarena, mm, familia ere duak ere aldatuz joan dira, gizarte aldatzen joan denean, eta hori ere jakin behar Neukan, etzeko Euskararen erabilera nolakoa zen, norainokoa zen, batu asko maderen eraginia, autatu genuen edo autua egin genuen materialak batu askoak izango zirela, horren eraginia zen izan da erabilera urte horietan, eta Euskararen erabilera norainokoa zen jakin behar genuen. lau minutu dauzkadan ez, ba, bueno, hemen e, jorraketanetan ikastolen izkuntz proiektuaren oinarriak hartu genituen, hemen dauzkazue, ez daukat astirik, Euskal Zendiak berak ere, izkerak eta tokian tokiko izkerei bere pisua eta garrantzia ematen ziren, Euskal Autonomia e, erkidogo kurrikulunak ere markatzen zuen, izkuntza erabili behartzela askotariko komunikazio egoeretarako eta testu inguruak anitzak zirela, Euskal Korrikulunak ere komunikatzen ikasi kompetentzia hori agertu zuen, atera zuen, ahosko izkuntza jariotasun ez erabiltzearena. Kalitatearen beharruan ere hor iru kontzeptu nagusioiek bere iztea garrantzizkotzat tzat jo genuen, Euskal Tzainien araberako zuzentasun hori, jartortasuna, norbere usadio edo itxuren araberakoa, eta egokitazuna, izkuntza bat, egokia izango da beti be, bere xere doelbururako betetzen duena edo bete behar duen hori betetzen duenean. Eta gero koldo zuazok ere bere gazte izkera eta euskalkien inguruko hausnarketa horretan komentatzen zuena ez. Guk eskaintzen diegu eta ikastonan ere hori ikusten genuen eskaintzen diegu eredu bat, baina formal horren barruan kokatzen dena ikasle horiek kanpora doazenean, gazte horiek kanpora eredu informal edo formala ez den horren eredurik ez dutenez gaztelaniarako jauztia egiten dute. Hori ekidin behar genuen modulen baten edo beste. Eta erregistruen tratararen inguruko orientabideak ere hemen ginituen, gune sozialingustiko ezberdinen araberako bagauzatzeko bideak, ikusten duzuenez informaletik azten da eta gero goioan, formalari leku ematen zaio, baina eredu estandarra do ez formalari ere bere esparrua emanez, familiako esparru hori emanez. Kontua kontu eredu guztiak eta abia puntu teoriko, oinarri teoriko hoiek kontuan izana, da, gauza zen galdetei batzu prestatzea, irakasleak pentsatzen jartzea, eta aldaketa eman, genu, eman behar genuela argi genukan, erregistroen inguruko zerbait adostu behar genuela baita. Ezagutzatik erabilera joan behar genuela, esaldetik testurako jauzea behar genuela, zuzentasunetik egokitasunera jo behar genuela, eta gaitasun linguistikoa izanik komunikatzera jo behar genuela. Zer egin genuen, hainbat eta hainbat galdeketa sortu genituen, Eta galdeketa hoietatik adibidez, eredu bat edo adibide bat duzu hemen, gurasoen hizkuntzaren inguruan jasotako datuak biltzen ditugu on honetan batetik. Biak euskaldunak, bat euskalduna eta biak erdaldunak hor dituzue portzentaiak. Ikasleen lehen hizkuntza euskara dutenen kopurua, gaztelania dutenen kopurua eta bai euskara eta bai gaztelania zeintzuek duten. Hemen etorrezan gure galdeketak hartu, emaitzakatara eta interpretazioetara altzeko sasoia izan zen. Beno, ondo da. Gure umei, gure ikaslei, nork irakot irakatziko die esaten, eka neuri da horita. Kendu injost baloie. Nik ego horrez egu dut, zuk zurize. Hau da, errikue. Formala ez dena. Zer ikasi behar dago esaten? Ez dut nahi, ez dut gura, ez dut gure, bata hautatu behar dugu, edo bata bestearen osagarri izan lidezke. Eta guk zer irakatzi eta beraiek zer jakin behar dute esaten. Itxiko deustazu baloia, itxiko estazu baloie, utz diesadak ezu baloia, itxi deikida zu baloia, osabaldu genuen hausnarketa bide hori ez, galdera hori jakin, jakin beharko lukete, dena esaten guk tarterik eskaintzen diegu, dena esateko beste ikasteko, guk irakasten diegu. Lehen maribelek esan duen moduan, gizarte honetan gaur egun ume askoan entzat ama hizkuntza da ikastolan ikasten dutena. Oso oso txiki edo oso hiliekin datozelako. Guk horri eskaintzen diegu behar besteko legu, erregistroak bakarra landu behar dugu, ala duiei erantzun behar diagu. Ikuse genuen eta ondorioetara iritze ginen, idatzizkoan eredu bakarra landuko genuela, horrekoa zena. agozkoan erregistro bat baino gehiago landu beharko geni duzkela. Eta familiarra eta formala biak landu behar ditugula ikastolan gure gaztekin. Hasierako e, erako horra, bokatzera goaz, eh? E, gogoratzen duzuek, gura abia puntu ezan da nondik ato zen, bai, orain da noragoa zen, eta barriro behar zemaldin baditugu lau e, oinarri horiek, ikusten dugu eskuntzan paradigma aldatu egin dela, orain ja paradigma eraikitza dugula, kompetentziak direla zuzen be horren helburu, eta edukiak transferitzean datzala zuzen be kompetentzia hori lortu izatea. Hizkuntzaren paradigma be aldatu egin dela, hain zuzen be, e, erabileran dagoela oinarria eta elkarrera gina dugula horregaz lotuta dagoena eta beraz elkarrera ginez garatzen dela izkuntza. Euskararen estandarizazioa beha ja, egin eginda, batua euskalkiak eta tokiko e, izkerak ez dira alkarren aurka, eta alkarren aurrean baizik eta alkarren osagarri. Eta gure eredmu, edo eredu sozio baldatu egin dela, hain zuzen gurazo, bikote, etxeko, edo, erdaldunak biak, edo eta bietarik bat erdalduna den parametroak hasi egin direlako, eta beraz guzti horrek, ba, berez aldaketa bat egon beharra. Zer dugu orain, ba, egiteko. Batetiko di erabaki egin behar dugu, hori gureko unkeia aurten e, oratu e, esparrori, zein aldera erabiliko dugun, Hauzkoko e, kodean, gure dugu, hain zuzen erabaki beharko dugu noiz erabili formala eta noiz familiarra, eta zehaztu hori dugu nahiko gatxo aitare zer den familiarra, hori zehaztutea, bai izkera, bai morfologiari dagokionez, zen e, fonologiari berari dago eta guzti hau, eta hori zan bai, zertarako edo zergatik lartu behar genituen, ba, guzti hori landuta, Em, gaztelaniak duen indarra gaur egunean, hain zuzen be, gure gazteen, bai, behar dutenean, gaztele jauteko joera horreri izanlan baita buelta emateko, em, norberaren eh, izkera delako oinarria eta horren gainean eraiki behar delako gainerako guztia, eta beraz, norberan erregistroan, jabeto eh, egin jabeto inbergaran norbera erregistroa eta hori osatzen jo behar dugulako, eta horrekin lortuko dugulako euskararen kalitatea, eta erabilera bere bai hogatzea. Horixe, izan dugut hori da gure helburua. Ezkerrik asko zeuenea.